Datorren astelehen Kristalesko bihotza ipuina estreinatuko da. Kristalesko bihotza da Joseba Sarrionandiak idatzitako herejei buruz ipuin bat, nola erre zituzten hereje batzuk Erdi Aroan, Durango aldea. Eta nola lotura handia zeukan suarekin, nahiz eta beste ikuspegitik erabaki genuen politia izango zala San Juanetan eskaintzea proiektu hau. Egin deuna izan da narrazio horri, berez narrazio motz bada, Andoni Aleman narratzaileak kontatuko diguna, hementxe bertan, eta Odeiertza Batzak kargatu du musika bat jartzea, koru musika bat jartzea ipuin horri, eta hori da nire nik presatu dudana. Aitor Furundaren akordeoiarekin, Garikoitz Mendizabal txistulariarekin, musika eskolako, Eduardo Mokora musika eskolako lau perkusionistarekin perkusionistekin, eta testua izango da proiektatuta, erderaz eta euskeraz denok ulertu ahal izateko, paret hauetan, justu hemen gauden lekuan. Ikusi genuen gustatuko litzaigukela ipuina dan eta sortzen duen giroarekin leku berezi bat aukeratzea, eta iruditu zitzaigun hau dela ezinbestekoa iaia ezer montatu gabe genula behar genuen espazio guztia, bai koroak kokatzeko, bai instrumentistak, bai narratzailea, dena iaia ezer aldatu gabe, argi batzuk jarrita iaia eszenatoki egokienak zala. Eta ikusten ez egualdi ona iragarkita dago, berez aurreagoaz.